Apa, Oiana! Arratsaldeon! Ongi etorri! Zertu lasai, Oiana? Ongi etorria berriro ere, Azkeneko nire hemen Bai, elkarrekin egon ginen. Egia da. Aurrekoan gajuak aurpegian bazuen hor... Hori galdetu behar nizun, zer, Bai. egia da, azkeneko aldiz etorri zinenean dena urratuta etorri zinela. Gaurko osasun... Gaur ez, gaur hona gaur nator, zaude? gaur itxuroso nator. Parte honarekin etorri zara gaur. Bai, Osasun parte hona. Bai. Eta noiz izan zara azken aldiz mendian kronometratu gabe? Kolometatu gabe, ni beti, normalien. Normalien, nire superkatzi honekin. Hor jarraitzen duzu, ez da? Ez duzu aldatu. Ez aldatzen. Bai, hori da zure entrenatzeko modua, eta hori da berezia, ez da zure kasuan. bai. Entrenatzen duzula, liderik gabe. Lideira, bai. A ber, nik entrenamentuek, kakotxa hartin di entrenamentuek. Ni naz mendire jotekue, eta horrek balio uste, entrenamentu gisa. Baina ez teket, ekoa espautatxo batzuk, baina erloju barik eta zeo barik. Lehen esan duzu gaur ez duzula entrenatu ez duzula utzi. Azkena noiz izan zara entrenatzen? Entrenatzen atzo, haren egun atzo bez, haren egun. Ondo. Zeren egon. Bueno, azkeneko garaipen handia edo, zegama izkorrikoa. Izan da? Bukatzi, bai. Bueno, ez hori bakarrik. Hori beti da Veteranoetan garaipena. txapeldun izan zara. Hori bai. Zer esan nahi du horrek zuretzat? Posposik, bai. Gainera, postu 13. guztire. Egon zan nivela hundi, ze Golden Trail Serieseko lasterketa bada, eta ostu nivela hundia egon zan, eta oso pozik. Eta zel bururekin atera zinen aurtengo lasterketa horretan? Urte izan apura dana raro, ikusten duz moden oso guralitzarra. Bai. Aurreko gunetipea ongin da nahiko burumakurrez, baina esako guraldia ikusten joateko txartu. Orduen, irtera puntuen urize bota eta orduen zan, venga, zer urtetan dan, esan lasterketa bat esateko horren biodenpora bat. Gaur apurtxoa raro izan zan dana, eta egitea ni neu hasi eta oso gustora, hotza, kaskabarra goizden, ebilinen, nani posik gustora. Horreko egiten dizuzuri? Nire bai, ni hotz salienaz. Eta hotza hondi jau bai, hobeto. Baina horrek da eskorrin nik andraitzen da bai aratzen txingorra eta eguraldi aukeran eskartxu, Hotza paso gainu, baina ondo. Eguraldi hotza, kaskarra. Begira, zure denbora aipatuko dugu, 5 ordu eta 3 izan zen zure denbora. Gustora denborarekin? Jo, ikusitez kondizioetan engainu, bai. Denbora honena deket 4 ordu eta 47 minutu. Oso Ondala, euskalo, 2 eta... 6 minutu gehiago, bestik, esan Hori da, egualdiak hori ikutu da. Eta nire adina, eta nire, esango, nire beste ritmo batzuten nabil, eta zentzurretan denboraz, oso pozik. Gainera, Daniela Omus izan zen irabazle absolutua, emakumeetan, eta 32 minutu baino gehiago baino, ez? Eske hori da, horre beste esfera baten biziti. 4 ordu eta 31, baldintza normaletan, pasada bada, neska barentzat, pasada bada. Orduen, egun zin baldintzetan hori ikie, pasote. Eta horrelako lasterketa handi batean, tarte hori ere, ez da tarte handia, ez da? Bai eta ez, neskati neskara bada tarte bat, esaten duzu, bada. Baina, eski esaten dut, horre die kirolari batzuk, ez dakit, profesionala die, baina bai, horretara da bizenak, horren bizimodu edau horretara bideatutu orduen ez dago zer ikusirik gurekin. Guk lana deku, guk umie dekur, guk beste milen mobi da. Eta kasio bat. Kasio bat, orduen, ordu erdi atatie asko da, baina gure kasuen ez da inbeste. Horrendik sasoi bete-betean zaude, Oiana? Bai, hauten ikusitena da bai, adinaz aurrera guezela eta igerriot gustoren hauela distantzia luze hauetan. Beste ritmo lasai hauetan, dina 7-8 orduko lasterketak. Baina distantzia horretan oso gustora. Tarte eta zari gara, lehenbizikoak 32 minutu, lehen Euskaldunak, Oiana Kortazarrek 8 minutuko aldea. Hori da, ez da asko. Nitzago, Oiana da bilin boruz, Oiana bada beste bat dabiena igual gu baino puntutxo bat gorau, eta ez da asko, orduen. Zentzu danetan nik karrera hori inaben orokorrean oso gustura baituna. Ez du lasterketa asko egin dituzu, baina mundu mailan Zegama Aizkorri munduko proba onenen artean dago, Oiana? Zegama Aizkorri dekona da, eta bakarra dekona da, lasterketa bakarra esan gurot, hori dekona da, dekona ambientia. Girue, Euskal Herrizien dalako, Euskal giru ez dago beste inun bizi. Orduen, hortik kanpora, ibilbide eta bai, baina badauz, nik horri duaz, kanpuen ibilbide askoz dinak espektakular hauek, baina, karo, dana batzen dozu, ze beste ibilbide horretan Bulgarian, adibidez, Bulgaria lasterketa izan zera, baina hor ez da baino, hor ikusten, ez da bardein, orden, Zegama zerreko, munduko honen aiken hau horrek. Euskaldune, gentiek, animetan dauen, eske, bitxosako guraldi euen, eta beteta hau esan tontorrak.
beteta. Beida, Euskaldu noi askotan esaten digutela, ez garela igual divertigarrienak, eta ez dakiz zer, igual mendira joan behar dugu ondo pasatzera. Edo segama da, igual segama Igual da. segama izango da. Baina gu ginen joan draitzen, txingorra topera, alemeneri korreka zuez da, baina jente geldik, olako txubaskoroekin geldik, animatzen, zantuzu baina. Da guri izaten, zue paimeritu da. Da zuek hor geldik, gero bajatu bizadela da. Draitetek urbiatik, onion arantza zure bajatu bizuela guzti, zue paimeritu. Eta iritsiera hori ere ze politxa ikusi ditugu irudi batzuk hor zure azken metroak egiten, gainera etxeko txikiak ere hori izaten dituzu azken metroetan. Beti, horre barik normalin hortxe. Ze sentitzen duzu azken metro horietan? Jo, beti nire pentsamendu hori, heldu minaz, umiekin, eta nire pankartatxoa da heltzeko momentu hori, eta posik, azkero kilometro beti jinduaz, hori pentsetan, eta normalin beti hoten digun. Horrek ere laguntzen du, ez da, bultza egiten du horrek ere. Baina bakitilako, baina ezke espanaz agertzen umie disgustu hartu. Azkezat, horri amatxo, ja! Nundago ama! Eta bai, posik. Oiana, zegama aizkorri ez da Euskal Herriko lasterketa bakarra, asko dira, eta zuk adibidez aurten Domusa Teknik lasterketa irabazi duzu, aurten eta iaz ere, bai? Sokerrez baldin bagode, 2 edizio eta 2 irabazi egin dituzu. 65 kilometroko lasterketa. Zer esan nahi du horrek zuretzat? Neuri horretan, abiela gustura. Domusa igez ezagutu naben, igez lehenengo zein zan. Lasterketa oso politia, ganean gogorra da. Azkenengo pintuzko xoxote mendia dala vertikal bat eta gogorra da. Aurten ja ezagutzen dut da badakizu. Eta gustura zaurten nahi jot iaz baino gustu hori hau, gai denporaz da bai sensazioetan, eta kontuatzen azbori, nire neurria hori dela, 7-8 orduko lasterketa. Eta 3.700 metroko desnibel metatua omen du. Zegama aizkorri, ala Domusa Teknik, zein da gogorragoa? Ezberdin da, niri adibidez Domusak zan duen erritmo hori ez, ni 7 ordu eta 9 minutu dengo nabezan. Karo, luze da, horren, psikologikamente gogorra da. Hori, zegama zer deko? Zegama 5 ordu die. Nitzako askarregize da, askarregize, kako txartien. Orduen ezberdin da, karo, hemen aldapaketa, txiri-txiri, bai gora, bai bera, beste erritmo bat da. Zegaman, bai monbi da. Orduen nitzako igual, sufrimenduen nitzako onditxo da segaman. Nimoloko alputxuak, gantxo horrekin ero, jeitxirak emon bierda igual nik ezin joten monero, eta besti da beste historia bat. Ez berdin edien, ez berdin. Domusa Teknik hori proba handi bihur daiteke, Oiana? Ja, bihurtu da, Bai? Lehenengo ekitaldizen ja agortu ziren dortzalako zuen pola guztien. Honetan be bai, eta igez Euskal Herriko txapelketa izen zan ganera. Eta bai, Domusak, gainezko oso antolakuntza oso ona dekia. Eta horoko horrein gero baina zelan larun bat adan, denbora moten da, gero kontzertu epitzutzue gauen, ambiente goten da azte buruen, eta horrepe erakartzen da basko, eta bai, izendike, proiektzio poli bat okileke. Aizu, eta nola egiten da Domusan azpeitian maiatzaren 6an 65 kilometro korritu, eta gero maiatzaren 14an zegama aizkorri? Ba, oso ondo, gorputzea ondo erantzua ben, bai? Nik espero baino beto, eske egitze da, lasteketa luziek ez da bala egola asko egurtzen gorputzea. Lasteketan mutxak eta dienak goiti bera dibes emotekuek, gorputze askoz gehiago egurtzen dabe besti baino. Horren nik oso ondo, monuntzen buelti gorputzeri eta sentiu nintzen oso ondo, zegama aizkorri. Bueno, etxeko lasterketak munduko koparen baitan izaten dira, zuk iaz munduko kopako sailkapenean 2. egin zenuen, hori sekulako lorpena da. Bai, bada. Esaten duzu beste batzuk beste maila batean daudela, baina zu 2. egin zenuen, iaz? Bai, egiteta, oin pasetan da bilena da asko zabaldu dela mundu hau. Orduen, ez du ez munduko honenak gauza bat eiki da. Zabaldu da asko, abaniko hori, ez? Orduen, nik adi munduko kopaina ben, eta ni baino askoz oba dienak beste zirkuitoren baten jabe, orduen ez du batein, lasterketan. Orduen, horrek aukera mortutzu, baiteko munduko kopaten 2. Eta irabazteko 3 lastaketa irabazena bezanik munduko kopakoek. Gau, lastaketa zelako bain, nire eukitzen zelako nirera igual luzi hauek, gogorra hauek. Orduen, abaniko izabal dauenez, aukera mortutzu, irabazioten hau zan Tronsokue. Tronson lasterketa, 9 orduko lasterketa bada adibidez. Tronson Norvegia, ez da? Norvegian. Harri-garria, bai, joan ginen, bai, egin nuen deutzi bat. Ba, Kilian Jornetek, berak, hoi da, lasterketa. Kilian Jornetek eiaben ibilbidea, igarten da, zera oso gogorra. Ba, ez da? 9 orduko lasterketa bat, txikitxute amaitu gainun, baina oso pasada bat.
barri horrepikatzeko moduko. Buah. Eta Gorbeia Zuzien lasterketan 8. postua, eta horrek lagundu zizun hor goian egoten, ez da? Bai, Gorbeia Zuzi hori 8. ez? Hemen dira bastetik, adibidez, Tronson esan du, 8. postu bat Gorbeia Zuzien. Gorbeia Zuzienek esteko zerkusi lasterketa honekin. Oso harine da kako txartien. 3 ordu 40 egiten da, 3 ordu terditik. Horrek honitzako da, azkenengo jeitxira, orduen nire iketa horrek lasterketa hor postu egalduna bezan, hori, azken batean instalako nire mutzako lasterketa gaur egun. Iaz bigarren egin zenuen, orduan munduko txapelketa horretan. Penarekin zaude edo pozik zaude? Oso pozik. Bai? Bai, heldu nintzen final horretara lehenengo postuen. Eta dana, aukeri deko zure bazteko. Ez, bakit ez, Gorbeia Zuzien euen, eta Gorbeia Zuzienen niatzetik etorrezen bigarna eta hirugarrena parte hartzeko zien, etorre dinezka batzuk, beste doi batzuek ez, bai jetxieran, da bai laburretan, da hola, izan zen, baten galduna ben bigarren lehenengo postu hori, baina oso pozik, izan den, ni bigarren hirugarren, ni eleku ez da lehenengo postu horretan, ze bakit batzuk diela ni baino gehiago, orduen oso pozik bigarren postu horretik. Eta Gorbeia Zuzienen kasuan ere eguraldia ankertxamarra. Bai, belaino... Nahiago duzu eguraldi hori? Bai, ni ni berua oso txarto patzen dut, nanik bada lan fresko. Euria eta bai, pasade eurian arazue da behin buztizkero, otzitu ero destemple hori, baina espada euririk eta olako hor ikusten da moduen belaino puntu hori eta freskuri, nik asko sobeto, gorputze funtzioetan da asko sobeto. Oiana, aurtengo urteak 5 hilabete daramatza, orain arte, eta zu 5 lasterketa irabazi dituzu. Zein dira zure hurrengo helburua? Larun bat honetan deket Leitzan, mendi erronka, herria mendi erronka, ordu 67 kilometro. Hori zurea da? Bai, gogoz nau, bai, ez teket ez ibilbidea, bueno, esetu. Egin zanien bai bideo bat grabatu gainun eta horre ebil ginen, baina ibilbide ez dut ezagutzen, eta gogoeket, bai, gogoekin dau. Eta nola egoten zara lasterketen aurreko egun ordu horietan? Urduri egoten zaren horietakoa zara? Bai, urduri baino ekozu puntu hori. Ni urduri jente asko dago txarto pasten dagoela. Gabaloin barik, gero botaka eta nervio. Nik gotenaz puntillo horrekin. Gogotxu, ez da? Bai, gota tripak apuratolan, apurat abezlan urtengo da, zan urtengo nazen, norregongo da, baina goguaz. Sekulnaz egoten jentik esatuzte, espalintzen etorri hobeto. Ez, irtera puntu da, espalintzen etorri hobeto. Nik ez teket zentzazio hori. Ez etorri, ez? Gure etortzen gara hemen, superatzen da, joi badala guetzako, orduen, txarto pasetan ez gatoz. Orduen, erondo pastan guaz, ero ez gara jongo. Eta ni neuk zazino ona egiten duaz.